Kaixo, ni Jektiola Izola naiz, eta gaur hemen egongo naiz Tabakaleran nire ikuskizuna orkesten. Eta, bueno, ba, ikusten danez, liburuekin egitetu den ikuskizuna da. Dantza, zirkoa, antzerkia, baina batez ere zirkoa nahazten duena, liburuekin. Eta, ba, kontorsioa dago, dauze akrobaziak eta lako gauzak, ba, pixkat erakusteko neska bitxionen ba, mundua edo, ez? Ba, dauzka lan irakurtzeko era bitxiak, ez oso ohikoak. Eta, bueno, ba, divertigarria da. Eta da, ba, beste era bat antzemateko nola segertatzen den irakurtzen dugunean, irakurtzen ditugun historiak eta dana, ba, beti gelditzen da, ba, gure buruan, ez? Baina nola erakutsi hori, ba, beste publikoari, ez, edo jendeari.